Hau bakaixo, bueno, Naia eta Naia eta Naia gara. Eta gauza bat izango banin zerronka egingo dugu. Ea. Ander kolore bat balitz. Oso arraza. Ja. Bai, urdina, urdina. Urdin bakieroa, bai. Urdin bakieroa. Ba, bi... Ez nahi ziluna, baina uste bertzarekin nahiko identifikatzen ezela, eta bestela txuria. Lila? Lila, bai, oso lila. Oso lila, gaina, bai. Ez dakit ez da nahi. Berdea. Berdea. Ez dakit, natura eta baserria eta... Bako nire baserria, baserria. Zertaka baserriri baina, nola, erritxiki bat ez datorren, nola, ernialde. Ernialde. Berdia, natura, euskal herria. Euskal herria. Etxetik atea eta hoxe bakarrik ikustatu. Bar, bai. Beltza, argi eta garbi. Hombre! Zuk zurea! Gorri! Txuria? Eretzango supergorria zean. Hala, superintenso eta. Ai, intensita. Hane kolore bat balit. Bale. Txikitatik izan darako beti. Enbede arroxa eta idana nire izan naiz urdina eta bueno, beste guztia fugola eta gitze, orduan nik uste gehiago representatzen hau nola hau dela ez. Aritz? Ari, eta hiru. Potentzia... Ez dakit, gorria. Eta zerretu, bale? Tia! Benetan? Bai! Yes! Kurdu nu daukasulako. Izurdea? Ba, interneta zeriaren energia daukazula. Buena! Ez dait. Bueno. Ni jarret, art txiki bat, zertikan. Txikitatik hau izan dalako etxian atea da nola kariñoak inta ditzen dut dago. Eduria oso panda ze ba? Banekin zalaz fijo hartzetako zer zer. No se por qué, eto horrezit hartza bat. Ie ditxo, pues venga. Zoz espeziala. Bendetaz du balio, eh? Bueno, nik pantera. Pantera? Bai. Zurikato. Zurikatoa. Guau. Argi bestu. Giztakit. Zaldia? Katua. Zergati katua. Nahi dozunean, eh, como... cariñosa, en plan... lufa. Oiari gara Angelari buruz, eh? Ez ala hitzin buruz. Horretik. Zaldi. Nutria! Nik uste nutria bat nizela. Nutria bat. Beti uretin ondoan eta oso langileak dira. Beti identifikatu nahiz nutria batek. Zaldi bat? Bai, ez da aldi bat. Bai? Ba, elegante eta indartua eta... Ezkerrik asko. Ostras, ba, kristo mendu ramatillat ez aldiek, eh? Benetan. Ez que ez jarriko baserriko animali bat berriz. Bat bita iru, vamos! Txakurrak harri ez, ba, denon laguna delako, eta oso soziablia eta ez. Osa, gurekin hasieratik super-super ondo eraman da. Jator-jatorra balako, gure guntila! Behidatzen nahi zait. Pues, bueno, txakurrak beti etxean izan ditut, eta oso ondo ematen ez behekin. Ez dakit zehose berezi hauket txakurrekin. Eta gustatu ez zaiten txakurtxo bat izatea, txiki-txiki-txiki. Ya está. Entzara. Bai, txau. Bai. Departatu tortilla da munduko platerik honeta. Hamburguesa. Ah, vale. Vale. Bai, ikusten zaitut, eh? Roketa baten antzera. Venga. Bat, dita... Joder, egitan. Jarri limoizko izozkia, zein nahi nun jarri zerbait garratza. Hala, bixet. Izozki, izozkia. Eta aliberian gozua. Ez que pizza... Tongo. Hoi, pizza. Zer. Ez. Ba, nolenekin zertzen, pues nola, pizza denetari dauden. Ez. Ue, txuletoia! Ez, tira! Zalama, hazten. Aizu bortan... Ba, ba, egia da. Egia da. Horregatik gaur doka tripako mina, egia da. Gero amak ikusiko du, eta zango du, benetan hori jantzen nola, ba, bai, jantzen. Ba, bai, Toni, bai, hori jaba. Ez dakat oso argi, zer den, oaindik? Jarri edo ramen, baina poke izan daiteke. Kolore pila bat ditu, kapetxo bat ditu. Bai, baina horrela, ez emengoa, oza, kanpoko janari bat. Ez, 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 rollo hipster, sardo, tilea, o...
txulet. Beno, relazionatzen zu, erri txikiakin, bueno. Taloak, daude festetan daula, ordan ni festa zaldia naiz. Hire bai. Zure bai. Zedinos. Ez kal folklorea. Be bai, bai, eske. Benito Lertxundi, Mikel Laboma. Hori da zer folklorea niri, baina ez da, zer zuzuna pizkatia. Ez, zu ez kal folklorea. Ez, zu ez kal folklorea. Enpan egin miguain. Zu ez, ez. Benito Lertxunda. Benito kekusiko dago eta ikusko. Balantzeak, Benito. Regeto ja jartzen bat zu, zaplazeko gara. Bale, a ber, ez egia da, igual arrazi daka. Igual noizten. Ni jarri ez rock eta tekno gehiago, porque oso kaineran atuatzen. Baina gero ere bai badago rock lasai. Claro, izatea, ez gustuko izatea. Eba, bai, pixkat. Teknoa, bueno, bai, tekno house, baina rock and roll. Oso jaztea. Bai? Bai, zue vibra bai. Baina jazz benetako, osea, La La Landeko jazz hori. Bai. Nere vibra asko baladita, gitarreo, ustez, hola. Nola, po. Claramente. Bueno, bueno, mes, nigara edo euskaraz musika erromeriak. A ber, erromeriak puertatak bota ondo da, de, pero. Txikiti, poteo. Egun normaletan adak entzute txut. Pero ez entzuten zuzu pop. Deto. Aitana, ez? Aitana, segazten jatra.